Berrogeialdi hontan etxea, bihurtu zaigu kaiola, baina ikasten jarraitzen dugu, egunero edo nola, eta Facebooken Joni begira, egiten dugu kirola, jakintza baino askoz gehiago, bai da gure ikastola. Abestietan ipuin artean, umeak abiz gustora, koskorra hoe pantai aurrean, joaten zaie denbora. Ikasle eta irakaslek, azen horako ganora, animo eta musuak denoi, dena ondo aterako da. Kanolaztu gara jauetan, familiaren babesa, eskolak zuek gabe ez dauka, inondik ere erresa, saia gaintetzen alde batera, uzterteka estresa, eta elkartzainduko dugula egin, dezagun denok promesa. Kasi egon eta jolastu, pasatzen dugu eguna, pantaila baten beste aldetik, ikusten dugu laguna. Eta balkoitik balkoira sortuz, txalo zarten oi hartzuna. Merezi duten aiei bidaltzen, diegu elkartasuna. Naiz eta birusa aske dabilen, naiz eta egin nahiko gaitz, goizero jaiki beharra dago, indartxu morea laiz, berriro bueltan izan gaitezen, dena bukada dingaraiz. Zuek bezala neroni ere, etxean geldituko naiz.